Iruña Bereia da, Gasteiztik 11 kilometrotara dagoen aztarnategi arkeologikoa. Hor, hemen ikusten duzuen harresia, bai? Aitzina, lehenengo milenioan, Kristo aurretik, bazegoen hiria indigena, Karistioen hiria Opidum, geroago zena, erromatarren garaian. Erromatarrak geroago, lehenengo mendean, Kristo aurretik, horrez harri ziren, eta hause zen harresia gerturatzen zuen Opidum, horrela ditzen da harresia duen hiria Opidum. Baina hemen, gris kolorearekin ikusten duzuena, hause da, ikusten duzu ez da. Erromatarrek auditu egin omen zuten, eta auzo berriak edo eraiki zituzten inguruan, bai? Puntito hauek ikusten dituzuenak, hauek dira zundaketak, arkeologoek egindako zuloak, zilatzeko aztarnak, ikusteko noraino edadura zuen hiriak, bai? Orduan, gertatu zen 2006an, Iruña Bereiako afera delako hori hasi zenean. Bi arkeologo, talde bat, zegoen lanean, eta 2006an aurkitu zituzten grafito batzuk testu batzuekin, bai? Grafitoak dira soporte gogorretan idatzitako testuak, eta ez paperean. Ze antzinean papera oso garestia zen, eta orduan berziklatzen zen edo zein material. Hau da, buztinezko grafitoak daude, kristalezko grafitoak, ezurrezko grafitoak, adreilu batzutan batzuen gainean idatzitako testuak, bai? Eta puntu hauek ikusten dituzuenak dira grafito horiek topatu ziren tokiak. Hau da, toki askotan agertu ziren. Jende askok pentsatu du, totum revolutum bat dela eta zulu bat egin eta hor agertzen zirela testu guztiak, ez? Edo agertu zirela testu guztiak. Eta ez da horrela, batez ere hemen, 5. sektorea izeneko zundaketan, zundaketa ez da, ze hor domus oso bat atera dute, ikusgai dagoena, oso polita, domus erromatarra. Hor agertu ziren latinezko testu asko, latinez daude. Baina hemen, ondoan, 6. sektorean, hor euskarazko testu asko agertu ziren. Baita ere hemen, 22. zundaketan, eta ondoan, 28. zundaketan, hemen ere bai, alde honetan, hementxe, euskarazko testu nahikotxo agertu ziren 51 edo, euskarazko testu. Zer gertatu zen, pentsaurrekoa egin zen, arkeologoek kriston aurkikuntza egin zutenez, prentsarekin ipini ziren harremanetan, eta ez bakarrik hori baizik eta unibertsitateko katedradunekin linguistak direnak, ze haiek arkeologoak dira, baina ez dira linguistak, ez dira hezkuntzalariak eta testuak interpretatzeko laguntza eske jo zuten unibertsitatera. Hori dela eta, prentsaurrekoan agertu zen arkeologo zuzendaria, talde arkeologiko horretako zuzendaria, katedradun batekin, lingüistika, proto-euskara eta latinean aditua dena, Joaquin Gorrotxategi izena duena, eta agertu ziren Enrique Kenner, Euskaltzaindiako kide batekin ere bai, 3, eman zuten prentsaurreko bat, eta esan zuten, egia zela, Joaquin Gorrotxategi katedradun horrek, horrela kontatu zuen, interneten dago bideoa eta entzungai duzue, nola esaten duen, ez dela gezurra,
eta komunitate zientifikoari komunikatu behar diotela, egia dela, eta euskarazko lehenengo grafitoak, lehenengo testuak, agertu omen zirela. Ez dakizuen ez, baina orain arte, onartzen dena da, lehenengo euskarazko testuak 11. mendekoak direla, bai? La Rioxan, monasteri batean, aurkitutako testu horiek dira, itzulpenak, apaizek eginak, bai? Dokumentu batzuen margenetan, 11. mendekoak, bai? Kukuia Dore Miliagako monasteria, ezagutuko duzue. Hauek berriz 3. mendekoak dira. 3. mendekoak, 4. mendearen hasierakoak batzuk, bai? Zundaketa asko daudenez, kronologia ezberdinak daude, baina 3. mendearen bukaera, 4. mendearen hasierakoak dira. Orduan, aurkikuntza itzela, ulertuko duzuenez, ezta? Joaquin Gorrotxategi katedradun horrek, prentsaurrekoa eman eta handik utxira, ez ziren pasatu ebanago, ondo gogoratzen banaiz bi aste dut, beranduago, lehenengo zalantzak argitaratu zituen artikulu batean prentsan. Hori dela eta komisio zientifiko bat, batzorde zientifiko bat antolatu behar izan zen, testu horiek aztertzeko eta, erabakitzeko faltsuak edo benetakoak ziren. Katedradun horren zalantzak zirela eta. Unibertsitate berdinekoak ziren, hau da, Gasteizko Unibertsitateko 9 kidek, departamentu berekoek osatua zen. Arkeologoak eskatu zuenean, aditu ezberdinak eta toki ezberdinetakoak izateko, eta behar ziren gaietan adituak, hau da, latin arruntean, epigrafian, egiptologian, agertzen dira hieroglifiko egipziar batzuk, grekera gaian, agertzen dira grekerazko hitz batzuk, eta hainbat gauza, ezta? Ez zegoen aditurik latin bulgarrean, adibidez, nahiko arraroa izan zen batzorde komisio horretako edukia, edo, ezta? Baina, haiek, 9 kide horiek idatzi zuten txosten bat, bai? Eta hemen daukagu Joaquin Gorrotxategiren txosteneko zatitxo bat. Eta azpimarratuta dagoena da, orain, irakurriko duguna, denbora gutxi dugu eta no sabemos a ciencia cierta cómo era el vascuence del siglo III o siglo V después de Cristo. Tenemos hipótesis. Hau hartu kontutan, berez, ez badaukagu testurik, eta bakarrik hipotesiak baldin badaude, orduan, hipotesi horietan oinarritzen diren argudioak, hipotesiak ere izango dira, ezta? Egiatzat edo ezin dira hartu, baina hori da tamalez gertatu dena. Eta hori da batzuok salatzen duguna. Eta batzuoi oso akats metodologiko larria iruditzen zaiguna. Ulertzen duzue? Jarraitzen ari zarete ondo? Naia? Ondo. Berak esaten du, nuestras hipótesis sobre el aspecto fonético de la lengua nativa son muy consistentes, porque están basadas en material documental, inscripciones latinas con nombres propios de origen vasco. Bueno, hori da dutena. Akitanian, garai horretako, edo, lehenengo, bigarren mendeetako inskripzio batzuk daude latinez, hiloriak dira, eta gehienetan, eta izen euskaldun batzuk agertzen dira, latinezko testuetan tarteka, bai? Hori baldin bada oso konsistentea, niretzat ez da hain argi, baina, los textos vascos de los grafitos de Iruña podrán ser enjuiciados según se adecuen, esaten du, tilde bat falta da, según se adecuen, en primer lugar,
a la historia conocida de la lengua vasca y en segundo a las hipótesis más sólidas de la reconstrucción lingüística. Hau da, ulertu behar da honelaxe. Dakiguna, eta dakiguna ulertu behar dugu, dogmatzat hartzen duguna, gure hipotesietan oinarrituta. Horrekin, bat datorrena, egiatzat hartuko da. Ez datorrena bat, faltsua izango da. Baina hori, akas metodologiko larria da. Ez da? Ze, agertzen bada material berria, agian material horretan, aurkituko dugu informazio gehiago, hipotesi horiek berriro ere, berrera ikitzeko, edo aberasteko, edo, bai, agian oker zeuden hipotesi horiek, eta orduan aurkikuntza berriek lagunduko dute. Errepito bat, seigarren sektorekoa, hirugarren mendearen bukaerakoa edo, beti aditzondo bat ematen du gurea bezalakoa, beti. Bosgarren sektorean, batez ere latinezko testuak dauden sektorean, agertzen dira testu batzuk ez dakizkigunak interpretatzen. Adibidez hemen ur ipintzen du. Latina ez du ematen, agian euskara da, ura, agian sartzeko ontzia zen, ez dakigu, ur, esaten du. Edo prospekzio ezberdin batean, hiri, atzerik gabe, bueno, atze bat faltatzea, ez da oso gauza raroa, zuek ere egiten duzue. Hiri, agian hiria da ez da, bueno, ez dakigu, hiri. Ere eta zu euskara ematen du, zundapita ezberdin batean, hau, ere eta zu, zer da? Bueno, euskara ematen du, ez da? Zu horik zua edo zu, bai, ez erekin eta ezetaz, ez dakigu, euskara ematen du. Hau euskara da, ilar, oso polita da, ez da? Zer da? Zuen ustez? Ilar gila, ez da? Izango da, ez da? Ilar. Samuel Mario Beleian jaun, edo jaun, Beleian inesiboaren bukaera agertzen da, bai, Beleian. Auskalo zer dioen, hemen, ez dakigu, edan, jan, ematen du, zut, hori zera, zutik. Gero beste aldean, dio, da, jan, lo, aditzak, omen dira, ez da? Beste bat, jan eta edan denos. Jan eta edan denos. Hau da, jarra baten, asa edo. Denos hori zer da, pentsatu dute denok, zera baina, denos dio. Aditu batzuek, ikertu dituztenak grafitoak, diote denos izen zeltarra dela. Karistioak, historialari askoren ustez, karistioak tribu zeltarra zen. Orduan, bueno, ezen izango oso harrigarria, ez? Denos izen zeltarra agertzea. Hemen agertzen da berriro. Denos, zure naia. Zure naia. Naia atzerik gabe berriro ere. Bai? Kaixo. Bueno, denos zure naia. Joseba Lakarra, izeneko batzorde zientifiko beste kide batek, honek ikertu zituen euskarazko grafitoak, bai? Euskaran katedraduna duzue. Berak esaten du, detaile tekniko dagoela, aspirazioekin, hatzeekin, faltsutzat emateko argi eta garbi grafito hauek, bai?
ezin direla izan, 3. edo ez 6. mendekoak izan. Ez da 13. mendekoak ere, bai? Mitxelena, ezagutzen duzuena, bai? Koldo Mitxelena, Fonética Histórica Vasca bere liburuan, esan zuen nahi, gaur egungo nahi, atxe horrekin, etorri behar zen nani, asterisko bat ikusten duzuenean, rekonstrukzio hipotetikoa da. Hau da, berak, zuek ulertzeko mangatik, atera du. Bai, elukubrazioak egin ditu, matematika bezalakoa bazen lingüistika, eta orduan, bueno, nani izan behar omen zela nahia, hitza, garai horretan, bai? Orduan, hori, bueno, oinarritzen dira gauza batzuetan, mangatik atera, baina oinarritzen dira gauza batzuetan, adibidez, ahate, latinez anate zen, edo honore hitzak latinezkoak, eman zuen ohore, orduan, bueno, beraren ustez, nahi, gaur egun, etorri beharko zen, nani, batetik, orduan nani topa beharko genukeen eta ez nahi. Hau da, faltsua izan behar da grafitoa. Eta gainera faltsifikatzaileak, hau ezekien. Traketza da gainera, faltsifikatzailea, eta ez da dokumentatu ondo bere faltsifikazioa egiteko, bai? Ondori hori atera behar dugu, ezta? Beste bat ikusiko dugu, lura zua, oso polita ez da. Hemen, horiz, ipini dut A, zergatik, berak esaten du, artikulua, hau da, azkenekoa hori, 8. mendekoa gutxienez dela. 8. menderarte ez zela existitzen artikulurik euskaraz, bai? Beti, lur edo zu. Hori esaten du, gaztelaniak garatu omen zuelako artikulua garai horretan. Gaztelania edo hizkuntza romanikoak jaio zirenean latin arruntetik. Latinak ez daukalako artikulurik. Baina hori, bueno, komilla artean, komatxo artean, esan behar da, zen latinak ez zuen artikulurik, baina bai erakusle asko zituen. Eta erakusleak erabiltzen ziren artikulu gisa. Bai? Bueno, beraren ustez, jar izan beharko zen izatekotan, erakusle batekin, bai? Hau da, latinak erakusleak erabiltzen zituen bezala, euskarak hori egiten bazuen, erabiliko zuen zegoen demostratiboa erakuslea, eta hori, zela jar, atxe batekin. Orduan, agertzen denez atxerik gabe, ezin da izan 3. mendekoa, faltsutzat jotzen du. Hemen agertzen da berriro nahia, hau azpimarratu dut geroago itxegingo dizuedalako, buruz, bai? Neure, bai? Gogoratu. Bueno, Markus izeneko norbait lagun da, lagun. Hemen berriro ere beleian, Ineziguarekin berriro ere beleian, oso lagun, ez lagun bakarrik, oso lagun. Hau oso polita da, guk hausnarketa egiteko Euskaldunen eta Romatarren arteko erlazioei buruz, bai? Lagunak ziren, eta ez bakarrik lagunak batzutan oso lagunak. Hemen, fijatu, ez da agertzen artikulua, ez da laguna, lagunda. El lagun de oso Markus no es hoy amigo más que en dialecto vizcaíno, pero no en el resto, donde es únicamente compañero. A ver, WhatsAppeko emotikono hori duzue, aurpegietan, eta begian dituzue.
nik bezala. Adiskide izan beharko zen, euskarazko hitzpetoa, espero badugu, adiskide izan beharko zen, eta ez lagun. Kristautasunarekin lotutako testu askotxo agertzen dira, adibidez hauxe, Jabe, juduen jainkoa, Jabe zutan izana. Zutan, zer da? Aditu batzuek, esan dute zeruetan, oinarritu dira hainbat kontutan, eta pesatzen dute zeruetan dela. Eta izana, edo partizipioa da, edo izena, agian hitza, ez daukagu oso argi. Txillardegi, ezagutuko duzuena, euskara batuaren aita, edo aitatzat jotzen den bat, beraren ustez, bera, autentizidadearen alde zegoen, hil baino lehenago bidali zion Elexpuru, euskal filologari, gutun bat, eta gutun horretan esan zion berak benetakotzat zituela. Eta berak gutun horretan esan zion izana, beraren ustez, dela ika. Ika hitz egiten ari zaiola jainkoari, ez dela partizipioa, bai? Que estás en los cielos, edo lako zeo zer, bai? Horrelako zeo zer dela pensatzen zuen Txillardegi. In nomine pat atare izan. Grafito bilingüe oso polit bat, in nomine pat, en el nombre del padre edo, aitaren izenean edo, ezta? Hemen partizipio hori ere ezen izango, izan agertzen da agabe, eta agian izenean, izango zena gaur egun. Zetak daude hori zeo zeren gatik. Akitaniako hilobietan ez delako agertzen zeta bat, eta agertzen da ese, esateko edozein afrikada, edo sibilante, edo silbante, adibidez, zizon, gizona, izango zena, gaur egungo gizona zetaz, agertzen da eserekin. Edo izatekotan isa, adibidez, bioxuz agertzen da, eta katedradunek pesatzen dute bihotza dela, urbante zeta, isarekin. Baina esaten duena da, zeta ezin dela agertu. Eta orduan, zeta egoteagatik, faltsuak dira. Geure eta zutan, zera, ana, santu, izan beti, zeure, izena, etor. Hori ez dituzue eze, hauek, aurrekoetan zeta zirenak. Hau da, nik ondorioztatzen dut, ez egoela oso argi, nola idatzi, soinu bat, latinezko alfabetoan, ez egoelako izki egokirik, eta soinu konkretu hori, euskarazko soinu konkretu hori, latinezko izkirik ez zegoen, ez omen zegoen, eta orduan akats ortografikoak daude eta ez daukate oso argi zeta, ese edo ze arraio jarri behar duten. Polita da grafito hau. Latinezko inbeleia zatia du, ez du beleian ipintzen, aurrekoetan bezala. Eta nik uste dut bizi, hau bizi dela bizi, euskarazko hitza orduan nahaztu dute, euskara eta latina. V, agertzen da orduan ikusten duzuenez, akats ortografiko hori ere egiten zen, V edo B, ze idatzi behar da, ezta? Dakizuenez euskaraz ez da existitzen V, baina latinez bibere, V-rekin idazten zen eta orduan nik pesatzen dut hemen liatu, nahaztu direla, eta orduan V-rekin idatzi dute euskarazko aditza, Eta C agertzen da, ikusi dugu ja ez dakitela nola idatzi, zetaz, esez,
C hori ja, zi, edo, olako zeo zer, hauskatzen zen latinez, bai? Edo txi, edo olako zeo zer, ez? Neu beleian gori, bizi, na, bizi, berriro ere aditz bera, baina hemen berekin, ez erekin, hau da, ikusten duzuenez, kriston nahazketa dute, eta ez dakite nola idatzi, bai? Ez arete bakarrak akats ortografikoak egiten dituztenak, betiko gauza bat izan da. Bueno, hau zer da, neu beleian gori bizina. Zuek guretzen duzu testua, ezta? Guztio guretzeko modukoa da, ezta? Bai? Gainera, mutrikuarrez ematen du dagoela nak, Beitu. Joseba Lacarra. La forma conjugada más aberrante es otra. La última palabra de Beleian Gorri bizina solo es posible para un vascuence muy concreto, exactamente el hablado en el siglo XX y comienzos del siglo XXI en la lengua tarroa marina y zonas muy allegadas. Hau da, Beleian na ez nahi, mutrikuarrez bezala, faltsua da. Faltsua da, katedradunak esan duelako. Ze polita hau, urdin izar, izar ezerekin. Urdin izar, polita, Bai? Kolore gehiago daude, beta, beltza izango dena, bai? Gogoratu, hori ez dakitela nola idatzi, eta agian hemen batekin ipini dute. Zuri, aroz, arroza, urdin, gori, ana. Eze kolore da hau, ez dakigu, baina ematen du kolore baten izena dela. Ber hori berdea da. Latinez uberekin zen, hemen bez agertzen da jadanik, datu interesgarriatzat jotzen dut. Joseba Lacarrak esaten du, puede dedicar unas líneas a los colores. Que ni Gorri ha sido históricamente rojo, ni desde luego Urdin es, ni ha sido históricamente azul, están fuera de discusión. ¿Fuera de discusión? Hala, guazen. Venga, klasera. Klasera, sin la diskutitu katedradun batekin. Bueno, es difícil pensar que Beleian Gorri fuera algo como en la Beleia Roja, sino más bien en cueros en Beleia. Oso serioa da, katedraduna. La cuestión de Urdin es aún más clamorosa. Ningún hablante nativo desconoce todavía que Urdin no equivale a azul, Lotzateko emoticono hori daukazu berriro aurpegietan. Aparte de que, ¿qué pintaban en Beleia las estrellas azules de Rubén Darío y otros modernistas? Emoticono asco, Es difícil, más bien imposible, por tanto, que Gori y Urdin fueran nombres de colores, y en concreto de rojo y azul en el siglo III, ni en ningún otro. Ez da gaur egun ere, ala, venga, klasera. Ez dago diskusiorik. Ikertu bazuten gehiago katedradunek, ez zutelako ikertu. Ikusiko zuten, grafito batean agertzen dela, hau zera grafitoa eta hemen gainetik idatzi dugu ipintzen duena zer bestela egon ikusten. Eta dio, Beleia Nova, Beleia Gori. Pentsatzen dugu mapa bat dela. Begiratu, gogoratzen duzue mapa, bai? Hemen daukazu grafito hori, bai? Ipinita behar den orientazioarekin, bai? Eta orduan, hauze da Beleia Nova, hauze da Beleia Zaharra, ezta? Bai? Opidun, arreziaren barruan dagoena, bai? Orduan, hau da Beleia Nova, osea, hauzo berria, eta hau da Beleia Gori, bai? Hau da Beleia Gori mapa honen arabera, bai? Gainera, hemen, 32. zundaketan agertu dira grafito asko Beleia Gori dutenak, testua dutenak, bai? Orduan bat dator, ezta? Hau da Beleia Gori.
Gertatzen da, hemen, aldapa dagoela, muin bat da, hau muin bat da. Orduan agian gori hori da goiko beleia, la beleia da arriba. Bai, agian ez da beleia gorria, eta noski, en cueros en beleia, ez da izango, en pelotas en beleia. Jesús y José ata eta Miriam ama, Jesús ata José, Miriam, Maria ama, familiako izen gehiago, ata ama, neba, reba, seba, saba, mona. Bueno, amona imposiblea da. Nahia, hitza komentatu genuenean, ikusi genuen nani izan behar zela. Orduan, ene hori mantentzeko eta ez amoa izateko amona, atxe batekin, beraren ustez bi ene egon behar ziren gero simplifikazioa egoteko eta orduan ene bakarra gelditzeko 3. mendean. Amona bien agertu behar zen bezala, eta biterekin agertu behar zelako lakarraren ustez, faltsua. Jabe geure ata. Gure aita. Geure ata zutan reinu Iesus eta egin badi zure nahi edo, agazetu voluntad edo, komilak agertzen direnean, markatu nahi omen da, sakratua dela, komatxo artean agertzen dena, bai? Geure ata zutan, geure ata berriro geu. Neure ata hemen komatxoak begiratu ez daudela, hitz bat izten edo, baizik eta crucifijo, hau ez da? Haiek esan dute komatxoak egoteagatik baita komatxoak dituzten grafitoak faltsuak izan behar direla, ze komatxoak direlako gauza berria, oso modernoa. Baina hemen ikusten duzuenez, ez dira berdinak, 3, dira eta gainera konfluentzia dute, bai, puña do bezalako zeo zer da, eta gainera erabilera ez da gaur egungoa bezalakoa, ze ikonografian ere, marrazkiak ere akonpainatzen dute, bai. Eta ikusten da santutasuna edo adierazi nahi dutela. Ata ama neure neure at unik zerbine, ez dakit, neue, ikusi, neure, zeure, posesiboak, neure kordu mai, kordu agian latinezko kor da, bai, nire bihotza, mai hori zer da maitea. Nire bihotza maitea, bai grafito polita, manera bilingüe. Neure ata, gau hilta, neurean. Ja gauza interesgarriagoak hasten dira kontatzen, grafikoak. Neure ata gaur hilda. Neure ama, zer gertatu da neure amarekin? Neure ama Roman hilda. Romara junda, eta han hilda. Kristiana eginda, nire ama. Erromara joan da eta han hilda. Bueno,
no hallamos eure posesiboen artean, lo cual es extrañísimo, todavía Leizarraga trata de ika a Dios, osea, jainkoari ikaz tratatu behar zitzaiolako. Bueno, Txillardegiren ustez bai agertzen da, gogoratzen duzue izana, eta beraren ustez dela ika, bai? Baina, bueno, hori lakarrak ez du hemen ikusi. Bueno, hau, ezin dela izan, benetakoa bere ustez, izan behar da, 1000 urte beranduagokoa, bai? Eta, barkatu, EU diptongoa necesariamente posterior al siglo XI o XIII, bai? Orduan horregatik, faltsuak dira grafito hori guztiak, EU dutelako, bale? Hori da argudioa. Bueno, agertzen da nereata, berriro, bai? Orduan, bueno, hauek ere faltsuak dira? Bai. La reducción EU-E de los posesivos es naturalmente posterior a la desaparición ya citada de esas H's de los posesivos. Sabemos que no hay nere, gere ni sere hasta el vascuence moderno, e incluso entonces solo en Guipúzcoa. Bueno, entu neure gorde, entu. Gogoratzen duzue beltza? Belta agertzen dela? Hau, agian ulertu behar da, entzun neure gorde, entzun neure bihotza. Bai? Entzun. Neure amet, eta arrazoi berberagatik, neure ametza. Bai? Neure ametza da. Agertzen da, ez da ondo ikusten, oso polita da, agertzen da marrazki bat eta emakume bat. Marraztuta eta dio ondoan neure ametza. Bueno, es claro de toda claridad, gainera es claro de toda claridad, zientifikoek izan behar dute apalak. Eta zientzia oinarritzen da zalantza metodologikoan, dakizuenez, ezta? Zientzialari batek egin behar duena da zalantzan jarri dana, dakien dana. Gogoratzen duzue Sócrates, solo sé que no sé nada. Es claro de toda claridad que en todos los idiomas a este lado de los Urales y también posiblemente más allá, beste planetetan ziurrenik ere bai, de T bakarrik izan daiteke T. Eta kito, jamás entun amet edo belta izango da entzun amets edo beltza. Por decirlo en pocas palabras, el beleyense inventor de tan sutil norma gráfica sintió una necesidad que no sintió ningún otro vasco hasta unos 15 siglos más tarde. Neu laike eta beleian gori. Eta beleian gori, gogoratzen duzu beleian gori. Neu laike, laike zer da? Ez dakigu, agian da laika dela. Hau da, kristautasunean ez duela sinesten. Bai? Laikoak zirenak, garai horretan, sekta batekoak ziren, 2. mendeko sekta batekoak, jainkoa mitra, bai, ekialdeko mitra, jainkoa, eguzkilaren jainkoa, zutenak jainko nagusitzak, bale? Agian hori da esaten duena. Nik uste dut hori zerela, hemen ikusten dugu berriro, tu laike, tu, agian zu, te batekin, ez da? Edo agian tu, latinez. Tu da latinez. Eta gero ikusten dugu hemen elosi. Nik uste dut elosi hau dela Helios. Gaizki idatzita ez ekitelako ondo idazten hori. Eta orduan hori zedela, bai? Ni ez naizela kristaua, bai? Ni laika naizela eta sinesten dut eguzkiaren jainkoaren gan. Edo, bai? Helios. Gainera, argitzeko gehiago, parentesi artean, idatzi dute grekeraz, fos.
lehenengoz da argia, bai? Fotografia, fotosintesis, fotomaton, bai? Hitz hori duzue. Neba zer den, ez dakigu, baina ikusten duzuenez gauza interesgarriagoak kontatzen ari dira grafito haueila, gero eta interesgarriagoak. Neu, mei, eta reba, laba, zer kontatu nahi digute, neu 11 urte tu. Rebatu 3. Zenbaki hauek dira erromatarrak, ezta? Bai, neu, bueno, hau ez dakit zenbakia den, baina zenbakia da 102, eta ja esan du neu 12 urte ditu dela, orduan ez dakit zer den, gertatzen dena da kostra karbonatikoa dagoela, eta orduan ez da kendu, oraindik eta orduan ez dakigu zer dioen behetik, hori kendu behar da ikusteko zer dioen. Egiten bada, kostra karbonatika honetan, zientzialariek jakingo dute zen mendekoa den, eta inskripzioa dagoenez behetik, argi egongo daia, faltsua edo ez, edo autentikoa den. Eta hori da, arkeologoek eskatzen dutena duela 5 urte, mesedez, egiteko karbono 14 eta orduan aterako gara zalantzetatik. Baina, katedradunek ez dute nahi, froga horiek egitea. Osasungarria dena, ez da? Zergatik ez duten hain argi baldin badaukate. Eta arkeologoek, haiek egin badute faltsutasun hori, nahiko lukete froga horiek egitea. Niretzat, ja bakarrik horregatik, argi dago norekin posizionatu behar nahi zen. Eta, bueno, ulertuta duzuen, no posizionatzen nahi zen, ez da? Nik ez dut ez ere esan baina, suposatzen dut ulertu duzuela. Bueno, ea egiten duten, ez? Behingoz, karbono 14 froga hori. Eta jakingo dugu zer den hori, 102 edo zer den, eta noizkoa den. Hizkuntzalaritza apartu utzita. Neu, 12 ur, neure Bueno, neu, geu, seu. Como ya se ha comentado, un diptongo solo puede ser entre 800 o 1000 años posterior a las fechas que el equipo de Bele ya quiere. Baltsuak dira grafito horiek horregatik, kostra karbonatikoa, kendu barik, ez da beharrezkoa, ja, ikusteagatik, ez da dirurik gastatu behar, krisian gaudelako, froga horiek egiten. Neu korne eskon. Ui, ja, gauza interesgarria ja kontatzen ari dira, Neu korne eskon. Lo que no es concebible, para el vascuence del siglo III ni para el de ninguna otra época, son frases de tipo neu korne eskon. Concedamos que korne sea abreviación de Cornelius o de Cornelia, en un diminutivo a lo txeli. Hau kostatu zitzaidan ulertzea, Nuen ulertzen zer esan nahi zuen. Eta azkenean, ulertzen dudana da, esan nahi duena, Consuelo, txelo, txeli. Hori ulertzen dut, baina alusinatuta gelditzen naiz, argudio honen aurrean. Lo cual parecería bastante chusco zelako eltza, Chusco. ¿Quién es el sujeto? ¿Quién es el asociativo? ¿Cuándo ha ocurrido o ocurrirá? ¿O se querría que ocurriera o no la acción? Cualquiera de ellas está en presente, pasado, futuro, potencial o subjuntivo. Bueno, pizka bat nori, baldintza de subjuntivo, joder, baldintza de subjuntivo, joder, baldintza badakigu. Pizka bat. Solo en 2 escenarios me parece posible algo similar, dio la Carrac. A. En una época de la lengua tan alejada de la históricamente conocida en la que esta fuera enteramente analítica sin rastro de síntesis, hau da, deklinabilidarik gabekoa, edo B. En una especie de prueba, ejercicio típico de los manuales de enseñanza de finales del siglo XX y comienzos del actual, datatzen ari da, noizkoa den faltsutasuna,
en donde el docente proporciona una serie de frases incompletas para que el alumno rellene los huecos correspondientes. Euskarazko azterketa gaur egungo bezalakoa. Bakarrik eszenatoki horretan ulertzen du neukorne ezgon agertu ahal izatea. Azken grafitoa. Neu laike Helios. Oinarritzen nahi zertan prestatzeko elosi hori zela eguzkia gaizki idatzita. Ezke hemen grekeraz agertzen da Helios. Eguzkia. Orduan, neu laike Helios, osea, eguzkiaren jainkoaren gan sinesten dut, 11 urtetu, hau beste pertsona bat da, 11 urte dituena. Beleian gori bizi, bebai. Ta ez da beleia noba. Baina oso polita. Neureata araña arrapa. Mutriko arrata eta beleiara joan da bizitzera, esaten duelako, edo ondarretik, eta araña arrapa, arratsalea. Oso polita, ez da. Izugarri polita, grafitoa. Hau da polemikoena. Osea, arrazoi askorengatik grafito hau izan behar da faltsua, Tendría vocal protética. Arrapa dator, omen dator, latinetik rapere, raptar, eman duena, bai, hartu, eta gero ar ipini da, religion, erlijioa, bezala eta horrelakoak, ez da? Baina, Roma agertzen da, vokal protetika hori gabe, orduan inkoherentea da, inkongruentea da, faltsua izan behar da. Gainera, zergatik arrapa agertzen da arekin eta zeba, zaba, areba, mona horiek agertzen ziren agabe. Bueno, inkoherentea da eta orduan lakarraren ustez, bakarrik horregatik faltsua. Gainera, polita eta araña. Polita es un préstamo galo-románico del siglo XI o del XII. Por supuesto, sin artículo en el siglo III y bastante más tarde. Bueno, polita, latina da politus, polita politum, da pulido. Zergatik izango da ezinezkoa euskaldunak eta erromatarrak bizitzen badira elkarrekin, zergatik izango da imposiblea polita agertzea, polita edo ederra edo dotorea, esan nahiarekin, a horrekin, latinez hori ipintzen bazen, femeninoetan, eta neutro pluraleetan ere bai. Bueno, arrani, izan behar zen arrani, eta ez arrain, arrani, faltsua da. Tampoco la construcción oso eta adjetivo resulta ser lo temprana que cabía imaginarse si hiciéramos caso del euskera beleiense, En el diccionario general vasco solo tenemos ejemplos del oso o adverbial en los textos meridionales desde mediados del siglo XVIII. Orduan no puede ser, ni en protovasco tardío, ni en aquitano, ni en vasco común, ni en vasco medieval, ni en vasco moderno y por tanto tampoco en vascuence beleiense. Bai? Ezin da agertu oso. Ezin da. Faltsua da, grafito politari. Ergatiboekin, ze oso gertatzen dabe bai. Neu, 11 urte, tu. Neu, ez neuk, ezta? Eta tu, hori ez du esan, baina ez du titu esaten, Osea, bueno,
No es mucho lo que sabemos sobre la historia del negativo en Bascuence. Onartzen du, ez dakigula ezer, ez dagoelako testurik, ez da? 11. menderarte. Baina, bueno, esaten du, incluso un euskaldun berri poco adelantado echarían falta ahí 3 marcas K, neuk, rebak, atak, ¿vale? Resultaría, por tanto, mucho más verosímil que esas frases fueran debidas no a vascos y negativos del siglo III, sino a pseudo-euskaldun berris o aspirantes a euskaldun berri de fines del siglo XX o comienzos del XXI, que no estuvieran muy atentos al tratar el tema en clase, Mikel Aizpuruarekin, edo nirekin, laugarren mailan, ¿es? Solo podemos pensar en aficionados a la falsificación, Beitu, se argi usten ari del ya, que no supieron evaluar las consecuencias de la supresión de una K en textos que se quisieran del siglo III. Ondorioa, batzorde zientifikoko ondorioa. Eliseo Gil, arkeologoa, zuzendaria zena, orain, claro, bota zuten, kaleratu zuten, eta gainera debekatu zioten, bere lana egiteko eskubidea, orduan ezin da arkeologoa izan. Langabezian, daramatza 5 urte, bai? Eta ulertuko duzuenez, nahiko burumakur dabil, bai? Bueno, bera, izan behar da, falsifikatzailea, 20. edo 21. mendekoa izan behar denez, bai? Ka hori ezagertzea eta beste guztia, orduan bera da, 2006an topatu zituen arkeologoa da. Orduan, bueno, gurutzatu dute, ikusten duzuenez, Eliseo Gil, gurutzatu dute, eta kostatzen zaio etxetik ateratzea, ze prentsak esan zuen, lau haizetara, bera falsifikatzailea zela, orduan, bueno, kartzelara, Lakarrak telebistan esan zuen, kartzelara merezi zuela joatea eta 30 urte. Ze, claro, pues, gezurra esan du, eta guztio patrimonio historikoarekin jolastu duelako, eta engainatu nahi zuelako mundu osoa, eta, bueno, pues, hori da gaur egun dagoen egoera. Bukatu dut, sartu dut emandako denboran, eta informazio gehiago nahi baduzue, badaude web orrialde hauek, sos.iruñagaleia.org, hor ikusten ikusi dituzue grafito guztien argazkiak, informazio estratigrafikoa, dana. Txostenak, batzorde komisioko txosten guztiak, baita ere geroago egin direnak autentizidadearen alde, haien artean dago nirea, baina nik latinezko grafitoak ikertu nituen, eta nik txostena hor ere baduzue, eta informazio guztia daukazue, eta gero amata.com blogean diskusiorako daukazue foro bat. Hor gaude, prentsak ez duenez laguntzen, eta posizionatu denez prentsa besteekin, Joseba Lakarrarekin eta Jainkoekin, orduan mortalak, egoten gara amata.comen informazioa emateko prest eta diskutitzeko prest, edozein galderari erantzuteko prest, eta arkeologak ere egoten dira, eta eskerrik asko zuen arretagatik, espero dut gustatu izana, eta bihar oso ondo pasantzea jaialdian, antolatutako jaialdian, espero dut parte hartzea ozik eta lai, eta klasera, nik ere klasera daukatzen nahitzen, 9. mailan, eskerrik asko. Galderarik baldin badauzkazue, 15 minutu bai eman dizkidate eta zaintzako bat egongo da nire ikasleekin oraintzen. Eta edurneren ikasleekin ere bai. Orduan, bueno, galderak egin nahi badituzue alda, Zur eta lur. Elitu zarete. Galderak edo emotikono horiek, ez? Begitxoa. Galdera asko egongo dira, ezta? Berez. Bueno, hori da oso seinale ona. Zientzia horrela egiten da.
galderak daudenean, eta ez claro de toda claridad, edo horrelako gauzak buruan egoten direnean. Buruan, galderak egotea oso seinale ona da. Ikasteko, ikertzeko, eta zientziarako bidea irekita egoten. Bueno, nik galderatxo bat. Hirugarren mendean nahiko goiza da, hainbeste erlijio egoteko kristaugoa. Nola datzen da hain edo? Izan daiteke hori posible Euskal Herrian batez ere? Bueno, hori da beste gauza bat komentatu dena, bai, beste batzorde komisioko beste pertsona batek egin zuen ikerketa horren inguruan, kristautasuna da berez beste gai bat, ez da, ikertu behar dena, ez da, bereian. Berez, historialarien arabera, kristautasuna askoz beranduago iritsi zen Euskal Herrira, bai? Dena den iritsi ezberdin asko daude. Ausartenek esaten dute, 6. mendean edo sartu zela. Ausartenek, badaude, askoz beranduago kokatzen dutenak ere bai. Dena den, ezen izango hain harrigarria, pasaden urtean, hain zuzen ere, ikertzaile batek egin zuen ikerketa bat, eta beraren ustez, 3. mendean, kristautasuna ja bazegoen, sartuta Euskal Herrian. Oraintxe momentuz ez daukat datua zuri erantzuna berez dotore emateko, baina pasatuko dizut dokumentu hori. Eta hori, bereiaz aparte egin zen gauza bat da, eta, bueno, 3. mendean defendatzen zuen pertsona horrek kristautasuna sartzearena Euskal Herrira. Orduan ezen izango hain harrigarria. Batez ere, harritu du pilo bat mundu zientifikoa gurutze hori agertzeak, eta kalbarioa agertzearena, baina lehenengo mendean ja agertzen dira, Erroman, katakumbetan, agertzen daia bat lehenengo mendekoa. Eta orduan, bi mende lehenagokoa. Orduan ezen izango hain arraroa. Honekin lotuta, esango dizuet, oso gauza interesgarria ikusten dugula. 6. sektore horretan, agertzen dira kristautasunarekin lotutako grafito asko, euskarazko grafitoez aparte. Eta pentsatzen dugu, agian, kristautasuna eskutaturik irakasten zela, zeberez 3. mendean hori debekatuta zegoen. Erromatik, enperadoreak hori debekatuta zuen. Dakizuenez kristauak garai batzutan persegitzen ziren, eta lehoietara, botatzen ziren eta barrekoak. 3. mendean edikto edo egon zen, eta debekatuta zegoen kristautasuna irakastea. Orduan, 3. mendekoak direnez pensatzen dugu, kripto irakaskuntza zegoela, eta grafito horiek agertu ziren derrumbe bat edo egon zelako sabaia, etxe horren gela konkretu batean, sabaia erori zen. Eta agian, eta gero ez zuten berritu. Gela hori ez zuten berritu. Eta pentsatzen dugu agian, interesatzen zitzaielako ez berritzea hori eskutatuta gelditzeko nolabait, bai? Norbaitek ez topatzeko zer gertatzen ari zen hor. Berez, beleian bide asko irekitzen dira ikerketa oso interesgarri askotarako, tesis asko egiteko, zuek batxilleran zaudete, eta horren urtean, unibertsitatera zoazte, eta hauek dira ideiak, bai. Tesiak egiteko, ikerketak egiteko, berez gai pilo bat daude ikertzeko, eta hori da horietako bat, bale? Eta guk arazoi asko ditugu pentsatzeko hori 6. sektorean nolabait sekretuki 5. sektorean agian ere bai, latinezko grafitoak agertzen diren tokian, agian ere bai, agian ziren tapadera bezalako tokia, pedagogium edo eskolak
edo mozorro, zutenak, baina paganoak edo euskaldunak, indigenak, nolabait kristau bihurtzeko. Claro, erromatarrek jakin gabe, ze debekatuta zegoen, erromatik, emperadoreak debekatuta zuen. Orduan, bueno, oso interesgarria da, nik ere egin duzun galdera eta askorako ematen du berez, Igual, galdera bat. Ondo? Horrek batek agertu den tipo horrek lakarrak ez dago enterramendua da horrek, ez? Dokumentu horrek enterramendu. Eta arkeologoak ez dugu igarri lurra mogitxuta dola hori ateatzea guan. Gara, haiek esaten dute arkeologo horrek, Eliseo Gilek, lurperatu dituela, gero arkeologia lanetan ibiltzeko, ateratzeko eta bere ohorerako edo ez esateko beitu, ze aurkikuntza egin dudan. Baina, klaro, Eliseo Gile zegoen bakarrikot, bai? Talde arkeologoen talde bat zegoen. Eta estratigrafia, hau da, haien lan arkeologikoa oso ondo dokumentatuta dute. sosiruñabereia.orgen, ostrakabase, klikatzen baduzue hor agertzen da haien lan guztia. Dokumentatuta dute, txosten oso serio askorekin eta ikusten da nola haien lana ondo, txintzo eta zuzen egin duten eta noski zuk esaten duzun bezala lurra egongo zen mugituta. Egongo zen, ikusiko zen lurra mugituta dagoela eta gainera azkeneko urteetan, ez? Berak lurperatu baditu gero besteek talde osoak grafito horiek atera izateko. Eta orduan, berez, arkeologikoki ezinezkoa da hori egitea, ezinezkoa da. Gainera, haien metodoa zalantzan jarri dutenez, ere bai, claro, esan dute, eske haien metodoa gaizki egin dute, eske ez dute dokumentatu, eske nola dakigu guk, haiek ez dutela lurperatu gero ateratzeko eta, ez? Bueno, horretarako etorri zen, orain gaur egun, arkeologiaren aitatzat jotzen dena da Ameriketako arkeologoa eta Edward Harris du izena, eta gaur egun arkeologo honenatzat jotzen da. Eta bera etorri zen iaz, kongresu batera, 2012ko azaroan, kongresu batera. Bera etorri zen, hitzaldia eman zuen, eta berak, hori ere interneten, aurkitu dezakezuen, eta berak esan zuen, joan zen, Iruñabeleiara, eta berak nolabait ikertu zuen arkeologoek egindako lana, ezta? Eta berak esan zuen haien lana guztiz zuzen zegoela egina, arkeologiaren aldetik, bai? Azkeneko teknika honenak eta orain gaur egun erabili behar direnak, beraz, orain gaur egun erabili behar den arkeologia lanak ondo egiteko edo, erabili behar den metodoa deitzen da metodo Harris, hori bere izena duena. Osa, berak asmatutako metodoa da aplikatzen dena, bai? Harris Matrix duena izena. Eta orduan berak ziurtatu zuen metodo hori erabili egin zutela arkeologoek, bai? Orduan hori ulertuko duzuenez, beste argudio bat da, arkeologoen lana defendatzeko edo zintzotzat jotzeko, ez da? Beraren ustez hori ez zen gertatu, bai? Lurperatzearena eta gero ateratzearena, bai? Baina hori da, klaro, katedradunek esaten dutena, Eliseok egin duena. Bai? Latinez jasotako beste epigrafiatan zertaz aritzen dira testuak? Mota askotako grafito daude. Badaude kristautasunarekin lotutako grafitoak. Badaude? Badaude, bai. Badaude, adibidez innomine bat ikusi dugu bat, ezta? Horrelakoak badaude, ez? Gure aita zaitua edo, ez? Testuak dituztenak. Badaude kultura klasikoarekin edo, ez? Nolabait esateko lotutako grafitoak agertzen dira
mitologiako izenak agertzen dira Eneas, Akiles, Ankises, Hector, Herkules, agertzen dira erregeen izenak, Romulo, eta horiek, Enuma Pompilio, agertzen dira idazleak, agertzen dira Tacito, Salustio, Horatio, Virgilio, Seneca. Zer zan kibitaz bat? Bazen, Iaz, izan ere Iaz, zuzendari berria, Eliseo Gil bota zutenetik, beste zuzendari bat sartu zuten, ezta? Bidenagar, zuzendari berria da, batzorde zientifikoko kide bat. Bai? Hau da, epaia eta onuraduna aldi berean izan dena. Hori oso larria da, Hori ez da legezkoa, ez da legezkoa, baina egin da. Zuzendari berri horrek, Iaz aurkitu zuen ara bat, aldare bat, txiki bat, orain gaur egun Bilbat museoan, Gasteizen dagoena, ikusi alduzue. Aurkitu zuen, baina esan behar dut. Aurkitu zuela, ez berak, baizik eta bere exkabadora, sartu zuen, ez cepillo de dientes eta kutsarita batekin, arkeologoek egiten duten bezala, sartu duen exkabadora bat, eta futbol zelaia tamainako zati handi bat, eta metro eta erdiko sakonera, atera zuen. Ez dakigu zergatik, pentsatzen badugu pizka bat, gaizki, pentsa dezakegu agian ez duela nahi beste grafitorik agertzea. Bai? Eta kamioiak eta 7 minuturo, kamioi bat bete eta alde, lur horrekin, Hori begiratzen baduzue YouTubeen, ipini Destrozando Iruña Beleia, eta infraganti topa zuen pertsona batek,